Dagoeneko azaldu dugu sarreran nola lotzen diren elementuak, oxidazio zenbaki karakteristikoa eta valentziak zer diren ikusi dugu, eta orain hasi gaitezke formulazioa bera ikasten. Konposatuak bi talde nagusitan banatuko ditugu ikastaro honetan, bitarrak eta hirutarrak. Konposatu bitarretan bi elementu bakarrik hartuko dute parte eta hirutarretan hiru. Bitarren artean topatzen dugu oxigenoa eta hidrogenoak egindakoak. Oxigenoa metal batekin oxidoak egiten ditu, oxigenoak ez metal batekin anhidridoak, hidrogenoak metal batekin hidruroak, hidrogenoak ez metal batekin hidrazidoak, metala eta ez metala batzen direnean konposatu bitarrak egiten dituzte, edo ez metal batekin lotzen danean konposatu bitar bat egiten du. Konposatu hirutarretan hiru elementuk hartuko dute parte, izan daitezke hidroxidoak, oxigenoa, hidrogenoa eta beste elementu bat, izan daitezke anhidridoak gehi ura, anhidridoak berez baditu oxigeno eta ez metala, eta ura sartzerakoan hidrogenoa sartzen dugu konposatu horretan, eta oxidazioetatik aterako ditugu oxigatzak. Hirutarrak ere bai, hidrogeno guztiak kentzerakoan metal bat sartzen dugu, hortaz elementu mota bat kentzen dugu eta beste bat sartzen dugu. Guztira hiru elementu bakarrik izan da. Orduan, ikastaro honetan ikasiko dugu konposatu bitarrak eta hirutarrak nola formulatu, nola izendatu eta nola beraien formulak idatzi. Goazen!